Argiaren podcastak. Hau ez da hola, etxen, baina, bueno. Ez da etxen bizixakin, hau da ikusteko bakarrekan teknika. Ez da eten biziakin? Bizixakin, lehorrakin inbio da, bestela ura galtzen dago eta garbanzoa jauzten da. Lehorra bustita bai, ez? Lehorra bustita. Baina bizixakin, bestela honeia horregatik lagatzen da lehortzen, bestela ura galtzen jako. Eta gero horrek tartea. Eta tartea. Politxoa da, koloretsua eta ez dakiz zer, baina gero denborakin honek zuluak eukiko. Garratzua gero ingo ziren. Hau batez ere, agitan nuena. Ijitxuak itxezabela zumia batez ere. Bai, herri jute zian, lekutxo bezarkaben, eta bereik, bai, erreka onduetan, saskaben zuaitz batzuk fitxauta. Eta urtero mozte zaben, eta orduan, urtero jute zian, orduinen adibidez, zelai baten jartze zian, eta herri guztia jute zian, konpontzeko, zestuak konpontzera ara, beraiek gana. Bueno, orduinan eta araban leku askotan. Birgalan ere, Maria Esterre beti izaten du, benia no sekien agitana, eta bera dia. Zuek, atzaparrak ere? Bai. Ez, beharko. Bai, niri gatillo hori ja zijaten azpaz. Inostiak baina. Eta hortxe dago. Eta hola bukara arte, eta ja daukazu ipurdi bat. Eta gero, sartuko genizion luziak eta hor makin. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa. Kaixo Egon harria saioko ikusentzuleok, gozaetan gaude, gaurko honetan Zume azpian edo Zume barruan. Bertan dago Garaion sorgingunea, eta bertako kide ditugu Arazne Goñi eta Miren Beitia, Zumea lantzen dutenak. Egunon bioi? Egunon. Bueno, Zumea lantzen duzue, hemen Zumepean gaude. Aurkeztu duzu, Zumea zuen lankidea? Ba, Zumea da zahatxan adarra. Zahatx variedade pile badare, eta hoien adarra, izango litzake lehen urteko adarra, horri deitzen diogu Zumitza. Orduan esan dezakegu zuaitzaren bere zahatxa dala protagonista eta Zumea bere adarra. Da Zume hori, moztu egiten duzute lantzeko joateko edo zindia bere ezaugarriak? Bai, guk egiten duguna da Zumitze hori urtero moztu, baina egiten ez duguna da zahatza zuaitzaren adarrak moztu. Guk landaketa batzuk dauzkagu, variedade desberdinak, baratz moduko bat izan balitz bezala, Zume eskejeak sartu genituen duela urte batzuk, landaketak sortu arte, eta hor urtero egiten dugu inuzketa, eta hortik urtero daukagu lan egiteko Zumea. Bueno, lan egiteko Zume egiteko orduan, landaketa hori nola bere izan dituzuen, noiz landatzen da, noiz mozten da, pixkat, ez jakina naizenez, ondo litzake. Ba, Zumitza landatzen da, edo landatzen da, azarotikan martxora bitartian landatu daiteke. Lo dagoenean, orduan landatzen da. Eta orduan inuzten da ere bai, orduan inuzten dugu, ez da? Neguan. Esku hartzeak neguan dira, eta landaketa hori asko sartu behar izaten da, mazetan, edo nola izaten da landaketa mota hori? Ba, modu ezberdinetan egin daiteke, ez da? Izan alda mazetetan, baina gu normalean egiten duguna da zelaietan, ez? Horrelako egiturak zelaietan egiten ditugu. Aipatu ez udazkenean inausketak egiten dituzuela, eta gero horiek dira landatzen direnak, eta etapa horretan landatu bitarteko fase horretan nola mantentzen duzute moztutako Zume hori bizirik edo? Bai, bizirik mantentzeko egiten duguna da, inuzketa eta sailkapena egin ondoren, paketeak egiten ditugu eta piztina batzuetan sartzen ditugu, adarraren ipurdia uretan apurtxo bat egon behar da, eta hor mantentzen da bizirik garai osoan zehar. Negu osoa. Negu osoa iraun dezake, uretan sarturik? Bai, gu dauzkagu 1000 litrozko bidoi batzuk erditik moztuta, eta hortze sartzen ditugu paketeka, azarotik martxoak arte. Beraz, landarea lurrean bezalaxe taldean mantentzen dira. Hori da. Hau da Zumeezko egitura bat, ez? Hau biziri dagoen egitura da. Nola sortu daiteke holako egitura bat?
Egitura honek, hau adibidez, da egitura handi bat, ez da? Orduan egiten duguna da, zahats barak ja sumitza urtebetetikan 3 urte dauzkanean ero, ja adarrak handiago bat dianean, landatzen ditugu, eta adar hoieri, utzi gabe azten, ja adarrak luziak izango zian, hoieri forma eman, eta nahi buruan daukagun ideia hori sortu. Eta orduan oso txikitatik hasi behar dira ja trentzatzen edo elkartzen landarea. Bai, ja dauzkagu adarrak imaginatu, 3-4 metrotako adarra dauzkagu. Pues horrek ematen digu aukera ja ehuntzekoa. Eta segunda ze adar luzera dan, ero ze adar lodiera dan, landatzen da sakonera baten edo beste baten. Eta edo zein forma eman daiteke zume honei edo nola? Edo zein, bai, bueno, zumeak bai, daukan ezaugarri bat da amesten usten zaitula asko, bai. Edozein forma, edozein ba igualez, baina askotarako ematen du zumea, bai. Ikusi ditugu laberintoak, bidean zuge bat, hori da, bai. Aukera asko ematen ditu zumea beraz. Zumitzak ematen duan aukera da, egurra da, baina egur bigun bada. Eta orduan oso malgua da. Eta bere ezaugarri nagusietako. Malgua eta oso azkar neguan landatzen dugunean, neguan hasten da sustraixa botatzen guk, sustrairi gabe landatzen dugu normalian. Eta hor, pare bat hilabetetan hasten da sustraitzen dau gogor, lurra eusten dau bere bai gogor. Eta bere prozesu azkar hasten da? Azkar landu daitekezu? Bai, azkar lantzen da. Azkar, bai. Eta azkar hasten da. Guk sartzen dugunean, landaketa egiten dugunean, alaznak izan dagoen bezala baratatxo bat, sartzen dugu eskejetxo txiki batzuk, eta eskejetxo batzuk 40 zentimetrotako eskejetxo batzuk, eta lurra zalian lagatzen dugu 10 zentimetro. 10 zentimetro hortatik, irtetzen dira 2 metrotako adarrak, 8-9 adar, urtero. Orduan, gogorra da bai. Eta lurra hausteko erabiltzen da ere bai, erreka bazterretan da asko. Bi ingenieritzan. Hori denak egitura biziak, aipatu dugu lehen ere bai, moztu ere egiten dezutela, moztutako ere ja egitura lehorrak egiteko izango litzateke, edo noiz, aipatu dezute, moztu ere bai udazken neguan egin behar dela, eta gero material hori ja prest dago lehorran erabiltzeko edo nola banatzen duzute? Bai, hori daude bi aukera, zumea mozten dugunean daukagu bizirik mantentzeko aukera, neguan horrelako egitura biziak egiteko, edo lehortzeko aukera, lehorrean ere 1000 gauza egin aldira, hemendik ikusi dituzun egitura desberdinak, hesiak, zugea, etxolak, edo saskiak ere egiten ditugu urtean zehar lehorrean, ez dago garai bat, urtean zehar edozein garaian egin daiteke, eta horretarako uretatik kanpo utziko genituzke zumeak, lehortzen utzi, eta gero lan egiteko berriz sartuko genuke piztina batean, bakoitzaren bariedade edo loditasunaren arabera denbora bat edo beste, eta hortik saskiak edo egitura lehorrak egin ahal genituzke. Zume barietate desberdinak ere badaude. Badaude. Eta zertan bereizten dira bata bestetik? Bakoitzak eukileike askunde mota diferentia, oina adibidez, ikusten duzu zein datorren azkarro, zein pizten den azkarro, bariedade batzuk finagoa dira, beste batzuk gogorragoa dira, loditsuagoak eta errezao apurtzen dira. Hemen adibidez, Euskal Herrixan landatzen zana baserri askotan, zan zume zurixa, erosalik salba galakoa. Erabiltzen zan odolostiak lotzeko, edo itxiturak eitzeko, eta horiek guk erabiltzen dugu egituretan, batez ere, oso potolo irtetzen dialako. Egitura honek, dauzkanak, irtetzen dira oso potolo. Eta lodi eta sendo. Dago beste variedade bat, purpure adibidez, irtetzen da fin eta luze. Eta da oso soka bezala. Orduan guri saskigintzarako iruditzen jaku dela egokizena. Eta badauzkezue mozutako zumeak bain, ikusteko edo? Bai. Tailerrean daukau. Nahi baldin baduzu tailerrean ikusi dezakegu. Zuen baimenakin, tailerrea jungo nintzake, eta ea pixkat ikastea materiala ingurun. Ozen da. Aipatu dugu udazkenean mozten dituzela, eta gerturatu gara zuen tailerrea, hemen kolore, neurri, denetik ikusten da. Ez dakit, hauek udazkenean moztutakoa dira, edo nola da prozesu hau? Moztetik onaino iristeko lehortze hau edo?
Udazken neguan, ja, igual negura gerturatzen, hobeto. Eta bai, mozten dugu, eta batzuk piztinan, lehen osan dugu bezala, piztinetan usten dugu, biziri mantentzia nahi dugu zenak, eta gainontzekoek ja, uretatik kendu, eta poliki-poliki lehortzen lagatzen dugu. Bai, saiatzen gara pizkat variedadeka eta tamainaka sailkatzen, eta paketetan hemen daukagu pizkat hori. Pizkadanetik, bai. Eta kolorea ezberdintasun hori nola sortzea, zuritu egin behar da edo? Kolorea batez ere da variedade desberdinak direlako. Bai, ikusi dezakegu hemen tailerrean zuritutako zumea, zuritu daitekelako, baina gu normalean ez dugu zuritzen. Mantentzeko lehortzen denean, segundan nola lehortzen den zumea, mantentzen dau kolorea ero ez. Adibidez, zume zuriak hori-horixa irtetzen da hemen araban, eta barruan lehortu eskero, ilunetan, haizeak nola ematen dion edo ez, mantendu daiteke horia. Eguzki apur batek ematen badio, beltza jartzen da adibidez. Zume bakoitzak ere bere ezaugarria baditu, ez? Espezio, ez dakit, aldaketa horiek. Eta gero hau lantzeko, ikusi ditu saski desberdinak, erramintak bai, ez dakit pixka daipatuko zeinak ez, zer dien erraminta hauek? Pues hauek saski gintzarako erabiltzen dianak, hola, hau puntzon bada, adibidez, puntzoia ezberdinak, hau da, hau agurainen egon zen hemen fabrika bat, bueno, agurainen eta Euskal Herriko leku askotan zumea ofizio bat ere bat. Ofizio bat eta izan zen negozio ekonomian parte importante bat izan zen herri askotan, familia askontzat batez ere. Eta hemen agurainen fabrika bat zegoen, esportatzen zegoen leku askotara, eta batez ere igual jauntxo askori, eta ez dakize monarkari, ez dakize otar eta altzari eta olakoak etxe zizkionak, eta han erramenta pila bat zegoen, eta gu geratu gara erramenta apur batekin, adibidez puntzoi hau, hango zaizki. Zuen jakintza, gurengo enpresa horretatik dator, edo nondik ikasi dezute zuek zume egintza eta saski egintza hau dena? Guri erakutsi seguna batez ere katalan bat izan zen, katalan eta Segovian bizidan zestero batzuk izan zian, Joan Farre eta Carlos Fontales izan dira hona torri dianak, eta gero poliki-poliki ezagutu duz hemengo zestero batzuk, isa gehienak fabrikakoa jubilatuta daude, baina dago agurainen neska bat, Andra bat, Rosa, eta aura ari da poliki-poliki zubilana etxen. Beraz, zuen jakintza parte bat hemendikan eta beste bat Kataluniatik etorri da. Agurainen esan dezuen fabrika bezala, zertara bideratzen zituzten bertan egindako saskiak? Osea, batez ere agurainen egiten ziren altzariak. Eta, bueno, saskiak ere bai, hemen daukagu molde hau hango saski berezi baterako erabiltzen zena, baina lehen saskiak denetarako erabiltzen ziren. Gazta egitekoak hor gazta jartzeko lehortzeko, izerdia botatzeko, kostaldean arrantzaleak bakoitzak bere saski mota zeukan, bai. Arrantzatzeko, zegoen beste bat, hori da, nasa oso berezia dena, bai. Eta nekazariak fruta batzeko, barazkiak, bai. Hortaz ikusi ditu, egiturak egiteko, etxe egintzan ere erabiltzen zela, ez? Baita, etxe egintzan, bai, bioeraikuntzako teknika bat zen, zumearekin josten zituzten hormak, eta gero rebokatzen zituzten lokatza, karea edo kakarekin. Zumearekin, bai, zumea eta bioeraikuntzan horma asko altzatzen zian, ehuntzen zian zumitzarekin, baina askotan inguruan zegoen lehen gaixakin, materialakin. Orduan asko urritzanak zian, eta hor batzutan lehortuko zuten erabiltzeko edo ez, eta hormatik irtengo zen ezetasun guztia. Zumearekin adibidez, oraindik ere, aguraingo erraldoiak eta urbinakoak eta zumezko erraldoiak. Zumezko egitura, Egitura, bai, estruktura. Lehenengo zeledoia bazen zumezkoa ere, bai. Zumezkoa zen. Gaur egun, zumezko saskiak erabilgarria dira, ordezko bat eukizaben plastikoa zen, edo kapasoak izan zian nekazaritzat, baina oraindik ere oso erabilgarriak dira baratzean,
erropa batzeko, erropa eramateko... Ondioak batzeko, beti otar olako otarrarekin gara, ez? Sukalde batean... Aipatu dezute lehen industria moitzen zuela zumegintzak, zertarako erabiltzen zuten zumea garai horietan? Garai baten egunerokotasunean danetarako erabiltzen zen saski bat, ez? Erosketak egiteko, baratzan batzeko frutak, baraziak, dozen gauza, eta adibidez kostaldean arrantza egiteko zegoen otar berezi bat nasa izena zeukana, hori arrantza egiteko, eta gero arrantza jasotzeko beste otar berezi bat zeukaten, gazta egileok, gazta lehortzen jartzeko beste otar mota bat erabiltzen zuten, danetarako. Garraiatzeko, trenean esportatzeko gauzak alde batetik bestera saskiak erabiltzen zituzten, erropa garbitzeko labaderotara juteko saskiak eramaten ziren, aurra lokartzeko saski bat erabiltzen zen. Odolosteak lotzeko, ez? Lehen aipatu duzu. Zumea erabiltzen zen. Ofizio bakoitzak orduan bere saski mota edo eduki du. Gaur egun bizitza behintzat edo ogibide bakoitzak edo. Eta etxegintzan ere erabilizan da zumea, egiturak egiteko. Etxegintzan ere, bai. Lehen garai baten hormak lan egiten ziren. Zumea josiz edo zumea edo ondoko zuntzak erabiliz, urritza, kainabera, bakoitzaren tokian tokikoa. Gero rebokatzen zen, lokatza, buztina edo karearekin, horma sortu arte, etxea. Hori da, etxean espazioak banatu. Zenbat eta espazio gehiago behar ziren, orduan eta errazago ingurukoarekin, edo etxean hori bizta. Kategoria ere bai, zumeak orduan. Alkatean gora bai, lehen aipatu duzu, justu alkatea ez malgutasuna eta nola... Bai, esaten da, askotan alkate bati ematen zaionean makilla, ero batzutan izaten da zume koro moduko bat. Korona moduko bai. Olako borobil bat izen badauka, ez daki gaztelania zeo nola den, ez da zumea bezain gogorra eta malgua. O gogorra bezain malgua, edo malgua bezain gogorra. Mira. Gaur egun saskigintza zertan oinarritzen da, edo pixkat ikusi dugu zuek artera ere bideratu duzu dela zuen proiektuen parte bat. Ez dakit, ze erabilpen duen saskiek gaur egun? Gu saskiak, nik adibidez egunerokoan edo zertarako saski badokat. Herramienta eramateko saski bat erabiltzen dut. Ez dakit, baratzean saski bat erabiltzen dut. Bai, egia da, oraindik saskiak erabili daitekeela, ez daukate lehen bezalako erabilera, baina erabilgarriak dira oraindik ere, ez? Naiz eta beste material pilo berri eta izan. Eta guk egin duguna bai da pixkat artera eraman, ez? Esiak edo artelanak, arte sorkuntzak egitera eraman dugu zumea. Gaur egun zumea ere artera bideratu dezute, beraz, gaur egungo gizarteari ere zer aportatu badu edo zer gehitu? Bai, artea estetikoki, aparte gauza politak behar ditugula ikusteko gaur egun, ikusten dut zumeak eta material naturalekin lan egiteak bai ekartzen duela horrelako konexio bat bezala natural alde batetik, norberen ritmora beste batetik, ritmo lasai batera dagoen joera hori gauza kaskar egitekoa, danatita aukitzekoa, oraindik ez da asmatu zumezko saski bat egiten duen makinarik adibidez, ez dago industriarik. Orduan, da beste mundua ikusteko beste lasaitasun bat ematen du zumeak, niri behintzat hori ematen dit. Eta ritmo batzuk errespetatzeak, ematen dio gaur egungo gizarteari, pixkat, nola esaten da, pisatierra. Patxada pixkat. Patxada pixkat, eta ikusi, gaur alde dugu hau egin, bihar egin dezakegu hau, baina dena ezin dugu momentu batean egin, ez? Beraz, egonarria behar da. Egonarria behar da. Egonarria behar da. Beraz, entzulari sortu bazaio saskigintzako irrika edo gogo hori, ez dakit nondik hasi dezakeen saskigintzan, jakintza lantzen,
zuek garai honen baduzu hemen sorkuntza toki bat, pixkat, konta iguzu toki honen berri. Bai, gu saiatzen gara urtean zehar ikastaro desberdinak egiten, neguan gehiago zume biziaren ingurukoak, eta gero urtean zehar lehorrean, ez? Orduan mundu guztia da superongi etorria ikastaroetara, eta guk sartuko diogu zuntzen munduan. Bai, egia da, egin nuen jaialdi moduko bat, topaketa bat, eta saiatu ginen Euskal Herriko ez ginen iritsi iparraldera, iparraldera, etzen pare bat zestera darean, ez zirela iritsi, baina Nafarroatik etorri zan jendea, Bizkaialdetik etorri zan jendea, eta jendea badabil, eta gogoakin dabil, eta badabil. Dago elkarte pare bat sortu dira, saskigintzaren inguruan, etorri zen Donostiako Sur Joleko Daniel Izarralde ere bai. Bai, arrakastatsua izan zen festivala, eta hori jarraipena ematea gustatuko litzaiguke. Nundik informatu genezake, nundi jaso dezakegu? Bai, Garaioneko web orrialdean, sare sozialetan, Instagramen... Telegrameko kanala goten da, bai. Zuri entzule, eskerrik asko horregoteatik, eta badakiz ez, sartu Garaioneko webgunean, bertan egin duze informazio guztia, saskigintzan eta zumegintzan sartzeko, eta badakizu, Egonarria podcast hau, bizibaratzea.eus eta argia.euseko plataforma guztietan eduko duzela entzun gai. Eskerrik asko bioi. Eskerrik asko.